Egun on guztioi. Gaurkoan Euskal Herria Bildu zetorren legebiltzar honetara beste batzuekin batera etorkizunari ate bat irekitzera. Eta ez da posible izan. Agian zen guk nahiko genuken atea, baina ate bat zen eta etorkizunari begira zegoen. Baina ez da posible izan batzuk tematu direlako ahalegin handiak egin dituzte azkenean iraganari begira dagoen leiho bat irekitzeko eta horretan gelditzea nahiago izan dute. Autonomi erkidego honek behar duen estatus berriaren inguruko eztabaida honezkero kalean dago eta horren aurrean bi aukera zeuden. Batetik, herritarren borondatea muga bakar gisa eztabaidatzen hastea, beti ere euskal herritarrei hitza eta erabakia emateko asmoz, hala gaur egun daukagun eta erabat agortuta dagoen Gernikako estatutuari itxura aldatzeko operazioa abian jartzea. Lehenengo aukera etorkizuna da. Ez dakiguna, ezagutzen ez duguna, etortzeke dagoena. Bigarren aukera aspalditik ezagutzen dugu. Aski ezaguna den jarrera politikoa da. Funtsean, ezer ez aldatzeko, gauzen itxura aldatzea. Lampedusaren Hilgato Pardo bezain zaharra ala zaharragoa den jarrera politikoa. Euskal Herria Bilduk bat egiten du Araba, Bizkaia eta Gipuzkoak osatzen duten autonomia erkidegoak estatus berria behar duela adierazten duten guztiekin. Baina zergatik behar dute Araba, Bizkaia eta Gipuzkoak estatus berria? Logikoa denez, zaharrak ez duelako balio. Honezkero estatus zaharrak ez du balio. Hau da, Gernikako estatutua agortuta dagoelako. Agortua eta are agortuago dagoelako. Euskal gehiengo sindikalak eta herri sektore desberdinek behin eta berriz aipatu eta adierazi duten bezala. EH Bilduk bat egiten du, zentzu horretan, Euskal Herri osoan zabalduta dagoen aldaketa politikorako gogoarekin. Gure iritziz, ez da hemengo kontu bat bakarrik, hiru lurraldeetako kontu bat, baizik eta gainontzekoetakoa ere bai. Nafarroa garaian, adibidez, gaur egun, erregimena kolokan dakusagula, argi eta garbi dago herritarren nahia, herritarren gogoa aldaketa politikoarena dela. Ipar Euskal Herrian ere, Lapurdi, Nafarroa eta Zuberoan ere, aldaketarako gogoa oso zabalduta dago. Euskal lurraldei erakunde bat ematea lehentasun. Noski, Euskal Herriko 7 lurraldetan aldaketa politikora gogoa oso era desberdinetan arnasten dugu. Gure lurraldetako egoerak ere zeharo desberdinak direlako. Baina lurralde guztietan aldaketa politikorako gogoak iturburu bakarra du. Euskal herritarrok, Espainiar eta Frantziar estatuek aitortzen ez duten nazio batean bizi garela. Ukazio horretatik, Espainiak eta Frantziak Euskal Herriarekiko menpekotasunezko harremanak inposatzen dituzte, gure etorkizuna herri gisa bahituz. Menpekotasunezko harreman horiek gainditu, nahiaren ondorioz, aldaketa politikora gogoa sortzen eta Euskal Herri osora zabaltzen ari da. Euskal Herritarren aldaketa politikora gogoak estatus berriak eskatzen ditu. Estatus berri bat Nafarroa garaiarentzat, beste estatus berri bat Ipar Euskal Herriarentzat, eta beste bat hemen. Estatus berri horietako bakoitza desberdina izango da. Lehen esan dudan bezala, egoerak ere desberdinak direlako, baina enbor bakarra izango dute. Euskal Herria Europako nazio badela, eta ondorioz, Euskal Herritarroi dagokigula erabakitze eskubideak artasten duen estatus berri bakoitza. Hau da, badago estatus berriari buruz hitz egitea, honek bere baitan erabakitze eskubidea baldin badauka. Bestela ez da estatus berria, baizik eta estatus zaharraren itxura aldatze hutsa. Es decir, solo hay nuevo estatus para la comunidad autónoma vasca o para Nafarroa Garaia o para Ipar Euskal Herria, si éste contiene dentro de sí mismo el derecho a decidir. Porque si no lo contiene, si no lo contempla, no es nuevo estatus, es el viejo remozado, es el viejo parcheado. Euskal Herria Bilduk ez du ulertzen erabakitze eskubidea bide baten azken geltoki gisa, ez da pentsatu ere. Euskal Herria Bilduk erabakitze eskubidea Araba, Bizkaia eta Gipuzkoak osatzen duten autonomi erkidegoak behar duen estatus berria goitik bera ezaugarritzen duen ardatz nagusi gisa ulertzen du. Erabakitze eskubidea ez da zentzu horretan
euskal herritarrek une zehatz batean, kontu zehatz bat erabaki ahal izatea, baizik eta prozesu dinamiko eta iraunkor bat, non herritarrentzako importanteak, garrantzitsuenak diren kontu guztiak eztabaidan jarri behar dira eta hitza eta erabakia beraiei eman behar zaie. Herritarrei ezin zaie hitza eta erabakia eman oraingoan eta gero kendu. Euskal Herria Bilduk proposatzen du gure gizarteak erabaki behar dituen funtsezko kontu guzti horiei buruz euskal herritarrei eta soilik herritarrei dagokiela hitza eta erabakia. Eta zeintzu dira kontu horiek? Noski guztion artean adostu beharko ditugu, baina guk batzuk mailaren gainean, ponentzia horren mailaren gainean ere jarri nahi ditugu. Lan harremanetarako markoa, adibidez, eredu sozioekonomikoa, hizkuntza eta hezkuntza, nazio simbologia, euskal herritartasuna, euskal lurraldeen arteko harremanak eta noski, Espainiar estatuarekiko harremana ere. Euskal Autonomia Erkidegoak behar duen estatus berriak kontu hori guztiei gutxienez erantzun beharko lieke. Euskal Herria Bildu eztabaida horretara etorkizunari ate hori parez pare irekitzera etorri da. Horixe izan da gure asmoa eta gainera ez geneukan bakarrik egiteko asmorik. Guk bide hori abiapuntutik helbururaino Euskal Herria nazio gisa aintzat hartzen duten euskal eragile eta sektore guztiekin batera, baita alderdi politikoekin ere egiteko asmoa geneukan eta badaukagu. Gaur ezinezkoa izan bada ere. Bide horretan, alderdi politikoek ardura handia daukagu. Gure esku dago, hein handi batean ateak zabaltzea eta herritarrei noiz, nola eta zeren inguruan eman behar zaien hitza eta erabakia eztabaidatzea eta adostea. EH Bilduren ustez, alderdi politikook eta instituzio publikoak bide horretan herritarrei hitza eta erabakia emateko tresna izan behar dute. Horretan datza estatus berriaren funtsa, baina legebiltzar honetan iraganarekiko tentazio handiegiak ikusten ari gara. Batzuk baldintza berdintasunean lehiatu behar izatearen beldur ikusten ditugu. Noski, seguruenez eszenatoki horretan beraien proiektu politikoa galtzaile sortatuko litzatekelako. Azkenean, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako herritar gehiengoaren nahiarekin bat egiten ez duelako. Baina horiek dira demokraziaren miseriak, ala doaiak. Inork ezin dio itsasoari aterik itxi, eta batzuk saiatzen ari dira, baina ez dute lortuko oraingoan ere. Eta gaur, lan horretan, onartu behar da, erabakitze eskubidea ukatzen dieten hoiei laguntza handia eman dietela beste batzuk. Hain zuzen ere, hauteskunde programan hori idatzita dutenek. Eta ez dugu oso ondo ulertzen zertara datorren hori guztia. Nola batu daitezke egitasmo horretan, bai erabakitze eskubidea ukatzen dutenak eta baita bere hauteskunde programan horrela adierazita daukatenek. Ez dago hori ulertzerik, edo behintzat guretzako ez dago hori ulertzerik. Hori bai, nora doaz batzuk eta besteak batera, lehengo eztabaidan ikusi dugu. Ez doaz inora. Ez doaz inora. Buelta handi bat marraztera, berriro abiapuntura itzultzeko. Abiapuntu horretatik mugitu ez gaitezen. Herri bezala aurrera pausurik eman ez dezagun. Ez kontatu bidaia horretarako EH Bildurekin. Ez kontatu gurekin euskal herritarrei iruzurra egiteko edo herritarrei hitza eta erabakia lapurtzeko, are gutxiago instituzio hau horretarako baliatuz. Hori bai, euskal bidea batera egiteko prest gaituzue. Euskal Herriaren nazio aitortzaren alde lan egiteko prest gaituzue. Erabakitze eskubidea lortzeko eta gauzatzeko prest gaituzue. Ona gure konpromisoa, ona gure hitza eta erabakia. Eskerrik asko.